Europarlamentuan jarraitzen dugu. EH Bilduren izenean Fernando Barrenak du eserlekua. Europarlamentu honetan, bera da europarlamentaria, baina osasun arrazoia eta arteko ez du pleno honetan parte hartu. Igor Zulaika EH Bilduren nazioarteko politika eta harreman arduraduna dugu gaur gurekin faktorian. Zulaika jauna, egunon. Egunon. Aspaldiko atakarik estuenean ikusten alduzu Europa? Egia da, baietz, eta herritarrek horrela ikusten dute ere, eta elkarrizketatu zuen herritarrek horrela saldu dute, baina ez da berria, azkenean Europa krisi luze bat du, azkeneko urteetan saiatu da, noizean behin, eta hilabete batzuen buruan, erantzun ezberdinak ematen, krisi bakoitzari erantzun propio bat ematen, baina egia da ez duela lortu, eta horrek, arazoak konpontzen ez direnean, arazoak larritzera eramaten ditu, eta hor gaude momentu horretan. Estuasuna, alarma batez ere azkenengo aste hauetan Trumpen agintaldiaren ondoren etorri dela dirudi, dena ahulguneak lehenagotik ere baziren eta agerikoak. Hori da aipatzen nuena, duela gutxi Urkullu lehendakariari entzun genion, nola, hor egon ziren plan batzuk, Europar Batasunak egin dituen saiakera batzuk nola baiteko planak egikaritzeko, baina ez dituen egikaritzen, eta Trumpek nunbait nazioarteko antzerkian karetak entzen duen momentu honetan, estualdi guzti horiek argiki ikusten dira, eta ikusten da Europar Batasunak ez duela proiektu sendo bat, ez duela lidergo sendo bat, eta horrek ondorioak dituela, eta ekartzen dizkigula herritarroi eta Europari berari. Burujabetza da, entzuten ari garen hitza sarri. Burujabetza estrategikoa, segurtasun eta defentsa alorreko burujabetza ere bai. Azken horrek esan nahi du defentsa gastu asko igotzea. Gerra eszenatoki baterako prestatzen ari dela Europa? Hala ikusten duzu? Egia da baietz, eta nik uste dut hor aldaketa nabari bat badela, eta, azken urteetan Europak segurtasunari buruz hitz egiten zuenean, bakarrik segurtasun militarrari buruz hitz egiten segun, ez zigun biztan lehon bizi baldintzei buruz hitz egiten, segurtas bizien segurtasunari buruz hitz egiten, eta gainera egiten zuen pentsatuz, Errusia zela gure etxai bakar eta amorratua. Eta EH Bilduk ez du esaten, Errusiak ez duenik arrisku bat suposatzen Europar segurtasunerako, ez da gutxiago ere, baina ez da bakarra, eta egun hauetan ikusi dugu bat-batean estatu batuak izan daitezkela guretzako segurtasun arazo larri bat. Eta uste dugu hor badagoela, ez zer pentsatu, segurtasuna nola pentsatzen dugun, norekin egiten dugun segurtasuna eta zertarako, eta hor badela Europar Batasunaren krisialdi honen beste elementu bat. Eta estatu batuen mehatxu horri, aipatzen zenuen mehatxu horri nola erantzun behar zaio? Egia da komplikatua dela. Azkenean eta goiz osoan zera saldu duzuenez, Europa kontinentalak azkenengo 80 urteetan bere segurtasuna estatu batuen eskutik ulertu du, NATOren eskutik, herri honek NATOrik kontrako boska eman zion, baina NATOren eskutik ulertu du, eta bat-batean ulertzen dugu gure ustez babeslezenak ez dituela gure interesak buruan. Guk hori salatu izan dugu urteetan, eta aste honetan Davosen Mark Carneyk Kanadako lehen ministroak oso modu argian azaltzen zuen, hor bazegoela antzerki bat, antzerki lan horretan estatuek jokatzen zutela paper bat, sinistuak zeudelako hori haien interesen mesededan zela, baina antzerki bat zela bazekitela. Eta guzti duguna da, estatu batuen aurrean, Europar Batasunak egin beharko lukeena dela erabaki bat hartu. Eta aipatu da gaurko saioan zehar Winston Churchillen esaldi bat, eta el deshonoro la guerra, eta bien artean bat hautatu eta biak izan zituztela erresuma batuak izan zituela 1928an hartutako erabaki okerren ondorioz, eta uste dugu Europa badagoela momentu horretan. Aurre egin eta estatu batuen aurrean bere subirautza aldarrikatu, edo men egin eta appeasement deitzen den estrategia baten bidez, estatu batuei geroz eta gehiago eman. Noiz arte, estatu batuek gehiago nahi ez duten arte, eta ez dakigu egun hori inoiz ailegatuko den. Baina aurre egiteko modu horretan estatu batuei aurre egiteko modu horretan Europar Batasunak esate baterako defentsa alorrean indartsuago izatea da premietako bat? Europar Batasunak hori planteatzen du, baina aldi berean planteatzen digu defentsa alorrean OTANen Europar zutabea nahi dutela izan, eta gu horrekin ezin dugu bat egin. Azkenean esaten dutena da, gu indartuko gara estatu batuei armamentua erosita. Estatu batuek armamentua kontrolatzen dute, eta Frantziari behin gertatu zitzaion estatu batuei aurre egin zien, eta daukaten portaaviones bakarra geldi geratu zen,
pieza bat ezietelako bidaltzen, elementu kimiko bat ezietelako bidaltzen estatu batuetatik, eta ezin zuten erabili. Orduan, buru jabetza hitz egin behar badugu goazen hitz egitera guztiaz. Ez goaz hartzera pieza bat, eta goaz orain, eske goazen egitera, eztabaida serio bat, Europar etorkizunaren inguruan zer nahi du Europak izan, eta nola nahi dugu bermatu gure biztan lehen segurtasuna. Atzerri politikan Europako itunek argi diotena da eta argi erakusten dutena da behar dela aho batez jardutea, eta hori ikusten ari gara nazioarteko gai askotan ez dela gertatzen. Esate baterako, Israele Gazan egiten ari den genozidioaren inguruan, Europak ez du iritzi bateratu bat erakutsi, bakoitzak bere ñabardurak edo bere salaketak egin ditu kasu batzuetan, eta beste batzuetan beste epelkeria bat erakutsi du. Aho batez jardun behar hori oztopo da? Bai, baina bizitzan horrelakoa izaten da toki askotan eta eremu askotan, eta askoz komplikatuago da noski 27 estaturen arteko akordio bate izatea, baina azkenean elkar bizitza hori da, eta pertsona ezberdinen artean, eztabaidak izatea, estatu ezberdinen arteko interesak mahai gainean jartzea eta modu argian, horien inguruan hitz egin, eta erabakiak hartzeko bideak bilatzea. Eta komplikatua da. Nola ez da izango ba komplikatua, norberaren etxean komplikatua izaten bada batzutan, adostasunetara llegatzea, estatuen arteko harremanetan ere oso komplikatua da. Baina uste dugu egon dela nonbait utzikeria bat, zuk aipatu duzu Gazan gertatutako genozidioa, eta egun hauetan entzun dugu Europar Kontseiluko presidentea esanez, ezin dugula onartu indartsuarenaren agentzia edo indartsuenak arauak finkatzea, horren indartsuak ez direnen aurrean, eta Europar Batasunak hori ikusi du, hori gertatzen zela ikusi du, eta ez du ezer egin. Eta orduan oso komplikatua da, orlango neurtzeko muga bikoitza erabiltzen denean, posizio bat izatea, lidergo moral bat, elkarrizketatu duzuen kazetari batek esaten zuen moduan, ez? Oso komplikatua da. Azkenean, arau batzuk balio baldin badute estatu batuen eta Israelen jarduna neurtzeko, eta beste batzuen jarduna neurtzeko beste arau sorta bat erabiltzen denean, horrek kaltetzen du sinesgarritasuna, kaltetzen du Europar Batasunaren papera munduan, eta eramaten gaitu berriro ere menpeko egoera batera estatu batuekin. Sinadura bilketariekin diozu zuek azken aste hauetan, beste Europako Parlamentuan ordezkaritza duten beste 8 alderdirekin batera, Europaren eta Israelen arteko merkataritza akordioa etetea eskatzeko, zeharrera izan du ekimenak? Esango kontatuko dizkizuet olango sekretu txiki batzuk. Ekitaldi hori, ekimen hori, alderdi Europa mailako alderdi baten ekimena da, Etxe Bildu bertan begiralea da, Podemosekin, La France Insoumisekin, Eskandinaviako alderdiekin batera, eta egia da urtebete genuela 1.000.000 bat sinadura lortzeko. Atzo era joan nintzenean 320.000 sinaduratik gora zeuden okerrez banago, eta harriduraz astelenean daukagu beste bilera bat honetaz hitz egiteko, eta pentsatzen genuen, astelenean ekingo geniola kanpainari, baina kristoneko harrera izan du estatu batzuetan bereziki, eta egia da oso azkar doala, uste dugu 1.000.000 sinadura hori lortuko dugula, espero genuena baino askoz goizago, eta uste dugu badela, herritarrek sentitzen duten frustrazioari irtenbide txiki bat ematen dion aukera bat. Sinatzea online, web orri batean, zure izan abizenak, daukasun pasaportearen nazionalidadea jarrita, ez da keinu handia, ez du suposatzen Palestinarekiko elkartasun keinu izugarri bat, baina keinu bat bada. Eta behartuko du komisioa erantzun serio bat ematera gai honen inguruan. Eta beraz, uste dugu aukera polita dela herritarrek haien etxetatik, dauden tokietatik, egin dezaten keinu hori. Europan eskuin muturraren gorakada eta populismoaren azkundea azkenotan ikusten ari garen errealitatea da. Europarlamentu honetan bertan eskuin muturreko bi talde parlamentario daude. Ezkerrak ez du asmatu horri aurre egiteko formularekin, alderdi horiei botoa ematen dieten herritarren suminari alternatio bat eskaintzeko ezintasun bat ez dauka ezkerrak? Ezkerrak problema asko ditu, eta hien artean badago hori, badago herritarrek gaur sentitzen dituzten behar batzuei erantzuteko gaitasun falta edo erantzuniek proiektatzeko gaitasun falta. Eta egia da, Europan autoritarismoaren gorakada izugarri bat bizitzen dugu, pairatzen dugu. Aipatu da estatu batuen segurtasun estrategia, eta estrategia horretan ere aipatzen da indarroiek bultzatu eta indartuko dituztela, eta horrek izugarri preokupatzen gaitu. Estatu frantsesean, Ipar Euskal Herrian, hegoaldean eta estatu espainolean horrek inpakto zuzena duelako.
Baina egia da, eskerrari eta gure talde parlamentarioari batzuetan tokatzen zaio, erantzunak ematea. Eta egia da, autoritarismoak ematen duela bide bat, dena, Trumpek esaten duen egingo dugu, eta Trump gizon indartsu eta serioa da, eta gu saiatzen gara jendearekin gauzak egiten. Eta jendearekin gauzak egiten direnean, gehienetan gehiago tardatzen da, baina emaitzako hobeagoak izaten dira. Ursula von der Leyen kontrako zentsura mozioa eztabaidatu da aste honetan Europako Parlamentu honetan, laugarren zentsura mozioa da eta gaur eguerdian bozkatuko da. Ze jarrera hartuko zenukete zuek? Muneotan Fernando Barrena ez dago hemen, baina ze jarrera daukazue zentsura mozio honen eta von der Leyenen agintearen inguruan? Esango dizuet egia absoluto bat, eta da ez dudala gaur bosken zerrenda begiratu, baina ulertzen dut guk gure taldearekin normalean boska egiten dugu, hor, taldeen barne funtzionamenduan eta oianak azaldu du nire horretik, baina badaudela funtzionatzeko modu batzuk eta nik ulertzen dut zentsura mozio horren alde boskatuko genukela gure taldeak horrela egingo duelakoan. Mercosurren inguruko akordioa dela eta aurkeztu da zentsura mozio hau. Mercosurren inguruan atzo parlamentuak ez usteko eman zuen, geldiarazi izana, aldi baterako behintzat, justiziak hitz egiten duen bitartean, Europarlamentuaren eta batzordearen arteko talka eragin duena izan da, ulergarria da talka hori, justifikatua dago? Egia esan, talka egotea normala da, parlamentuak egin duenean izan denean, estatuetako parlamentuen subiranotasuna defendatu. Esan ez, kasu honetan, komisioak, batzordeak egin dituela urrats batzuk, banatu du akordioa bi partetan, bilatu ditu mekanismoak ies egiteko kontrol demokratikoari, eta orduan gure ustez normala da, ulertzen dugu, eta gainera ulertzen dugu serioa dela, batzordeak planteatzen duena, dela, Europak munduan beste paper bat jokatu nahi badu, horrelako akordioak egin beharko ditu, ados, baina ez diguna balio da, esatearena, gu herritarren bizkar egingo dugu akordio hau, gu, ados gaude, baina eske gure herritarrei ezin diegu azaldu, gauzak egiten direnean azaltzeko gaitasuna izan behar da, eta horrelako akordio batek nekazariengan eta herritarrengan sortu duen sumina ikusita ulertzen dugu beharrezkoa zela kontrol demokratiko hori egongo zela bermatzea, eta egiten zegoena modu demokratikoan egiten zela bermatzea, eta orduan ulertzen dugu talka egon dela, baina Europar Parlamentuaren papera zela maila batean hori egingo zela bermatzea. Zer irudituko litzaizuke, batzordeak behin-behinean akordio komertziala aplikatzea? Irudituko litzaidake akats larri bat, zilegitasunaren aldetik. Herritarrek badugu kezka bat egun gure instituzioekiko, eta boskatzen dugula beste batzuk agintzen dutela pentsatzen du jendeak, eta horrek eskuin muturrari auspoa ematen dio. Eta orduan uste dugu horrelako gainera Europar Parlamentua jendeak hautatua da, eta Europar Parlamentuak zeozer boskatu badu, batzordeari dagokio horri men egitea eta emaitza baten zain egotea. Eta kontrakoak egingo lukena da instituzioekiko harremana okertu. Eta gu ez gaude horretan, eta ez dugu uste Europar Batasuneko ezein instituziok horrelako bide bati ekin beharko liokenik. Euskal Herria bezalako errealitate batek, testu inguru konplexu, nahasi aztoratu honetan, inpresioa daukagu tokia egitea eta errealitate hori aitortzea kosta egiten dela. Uneotan irekita daude Euskal Herrian, autogobernu eguneratzeari buruzko eztabaidak, baina Europari gero eta subiranotasun gehiago ematen zaion aldian badago errealitate horrek subiranotasun gehiago lortzeko aukerarik? Dudarik gabe. Eta gainera uste dute eztabaida maltzurra izan daitekela. Gu Danimarka bezain subirano izan nahiko genuke. Hori da Euskal Herria Bilduren helburua. Eta ulertzen dugu bide honetan badaudela urrats asko ematea, eta guretzat batzuk ez nahikoak izango liratezke, izan daitezke, beste batzuentzat gehiegi izan daitezke, baina badago bide luze bat. Badago soka luze bat oraindik aurrera pausuak emateko, eta nazioarteko politikari dagokionean bereziki ere, badaude aurrera pausu batzuk ematea, eta Euskal Herriak, eta erkidegoak, eta Nafarroako komunidadeak badute. Oraindik ere aurrera pausu handiak emateko esparrua Europar Batasunaren instituzioen baitan daukaten gaitasunari dagokionez. Igor Zulaika, EH Bilduren nazioarteko harreman eta gaietako arduraduna, eskertzen dizugu gaur Euskadi Irratira gerturatu izana, testu inguruanen inguruko zuen ikuspuntua hemen usteko.
Eskerrik asko zuei eta disfrutatu Hurrengo Estrasburgo batera posible arte. duzue.